Eltziego erraz ezagut dezakegu San Andreseko dorre asimetrikoei esker. Teilatupeetan ardoak urtzen duten benetako santutegiak eskutatzen ditu. Upeltegi historiko hauetan, Markesarenean esaterako, ganga ilunetan zehar ibili eta 100 urtetik gora duen erreserbako ardoa dastatzea, ia bizipen mistikoa da. Hemen dugu Ebro. Meandro leunak marrazten ditu ibar baso trinkoak elikatzen dituen bitartean. Bidaiariei zubiak eraikitzeko beharra eragin die mendeetan. Ibai ertzean, labar batean, La Puebla de la Barca dugu. Abeltzainek eta merkatariek ibaiaren beste aldera joateko txalupa zerbitzua jarri zuten hemen. Berago joan da, Ebroren gainean oreka ezegonkorrean arrizko bi harri bitxi ditugu. Inginerutzako lan biribilak. Inongo arku erromatarrik handienak dira, ibaia zeharkatzeko. Arabako lautada urrunetik zetorren bide historiko honetatik ardoa eta garia garraiatzen zuten. Lotan dagoen lehoiak zaintzen gaitu. Kararrizko agin handi honek hodeiertza urratzen du Nafarroako Meanuri herriaren gainean. Bernedo iparraldean ezkutatu zen dorre honetatik Laorka mendateko galtzada ondo zaintzeko. Gaur egun ere begirada hori sentitzen dugu, kale nagusia zabaltzen duen ate gotiko honetatik igarotzean. Berehala aurkituko dugu Okongo Andre Mariaren ermita, Arabako mendialdea etengabe bedeinkatzen duena. Kantauriko mendikatea esi bat da, paisaiari naiz klimari dagokienez. Txoriak eta alpinistak soilik gertura daitezke amildegi hauetara. Cruz del Castillo deritzon gailurronetako dorrean jarri oizen zelataria bezala. Dezagun mendikatea eta goazen gure hegaldian harresi zinguratutako herri hau ikustatzera. Labraza da. Ezin halako vertikaltasuna gainditu ordea.
Hurbil gaitezen gehiago Ebrorantz. Logroño. Errioxako hiriburua hurbil dago, eta horrek eragin ekonomikoa du Oionen. Errioxako mugan nagusi dela dirudi, Oiongo Giralda deitzen duten kanpandorre luze honekin. Barrio Bustok bere olibondo multzoak erakusten dizkigu. Ebroren ibarrean fruitu mardulak ematen ditu zuhaitz honek, eta gero, errotan, oliorik bikainena ateratzen dute. Euskal olioa. Biana, Ebrora begira dagoen gotorleku katearen azkenengo maila da. Errioxa Nafarra da. Zereal sailak nagusitu aurretik lurronek eskaintzen duen ataria. San Pedroko elizari kendutako begiaren atzean, herri honen benetako bizkarrezurra zabaltzen da. Kale nagusia, Andre Mariaren eliza ikusgarria eta plaza. Merkatua izateaz gain, zezen plaza ere badena. Arresi zinguratutako hirigune honetara etorri zen hiltzera Cesar Borgia, Alejandro Seigarrena aita santuaren semea bera, Lucrezia ospetsuaren neba. Ebrori zor dizkiogu leku miresgarri hauek. Ibai eskuzabalak Mediterraneoko aire epela ekarri du. Jendeari osasuna eta mahatsari berotasuna ematen dien klima bideratu du. Orain, ibaien aita den honek, eskerronez, Mediterraneora eramango ditu bere altzoan. Ibilaldian ureztatutako lur guzti hauetako oroigarriak.